Leloaren ingurua, egiten dudan hausnarketa, ni behintzat konektatzen nago alde batetik emakumeen alduntzarekin eta bestetik emakumeok esperimentatzen dugun kontzientzia hartzearekin. Azkenean, gizarte berdinzaleago bat eraiki nahi badugu ezinbestekoa da emakumeen alduntzea lantzea eta horretan eragitea. Emakumeok azkenean lortu behar dugu gizarteko eta gure bizitzako arlo ezberdinetan parte hartze handiagoa izatea, eta baita historian, ekonomian, politikan, zein kulturan, orain arte eduki dugun rol pasibo ero objeto izate horretatik, bizitzako sujeto aktibo izatera pasatu beharko ginake. Eta horretan, emakumeen alduntze horretan, uste dut erakundeek eta laboral kutxa ere horretan ari da, badaukagula gure zeregina eta ere badaukagula gure ardura. Azkenean, emakumeen alduntzerako erakundeok egin behar duguna da, bai tresnak eta bai baliabide ezberdinak ahalbidetu eta emakumeen esku jarri. Esaten hauen alde batetik alduntzarekin konektatzen nagoela eta beste batetik kontzientzia hartzearekin. Azkenean, emakumeak esperimentatzen dugu kontzientzia hartze hori, eta aldatzen ditugu genero bizipenetatik hor sortu zaizkigun identidadeak, sinismenak, jarrerak, eta hori ere aldatzea esan nahi du Lelo honek. Laboral kutxan aurkeztu ditugun ekintzak bidea, gu aurrera eramaten garen azkenen urtetan egitasmo bat ari gara aurrera eramaten. Egitasmoaren izena da lidergo partekatu baterantz, eta horretan bi ekimen jarri ditugu martxan. Alde batetik emakumeen alduntzeko eskola eta bestetik gizonen sensibilizaziorako tailerra. Bi ekimen honekin lortu nahi duguna da alde batetik laboral kutxako emakumeak ardura eta zuzendaritza postuetan presentzia handiagoa izatea, emakumeen erabakitzeko ahalmena gehitzea, hori da lortu nahi duguna. Azkenean, laboral kutxak erakundea dagoen potentzial eta talentu guztiarekin kontatu nahi dagoelako. Bestetik, lidergo eredu berri bat bultzatu nahi dugu, bai gizonen eta bai emakumeen estereotipoak integratuko dituena, lidergo estilo askoz ere anitzagoa eta orekatuagoa lortu nahi dugu, eta ibilbide honetan, aldaketa guzti honetan, gizonak aldamenean izan nahi ditugu, bide lagun izan nahi ditugu. Emakumeekin lortu nahi duguna tailer horietan da, beraiek lidergorako dauzkaten gaitasunen inguruko pertzepzioa hobetzea, eta bestetik, arditzatela kontzientzia, rol eta genero estereotipoek daukaten eraginaz. Eta horren inguruan, kontzientzia kritikoa garatzea. Eta gizonen kasuan, sensibilizazio tailerrak landu nahi duena da alde batetik, ikusi dezaten lidergo estilo berriak eta genero berdintasunak daukaten harremana, eta bestetik, genero desberdintasunek ekartzen dutena dela denok ez daukagula ardura postuetara iristeko aukera berdinak.